Kaixo badizkideak, ona hemen zer dioen iztegiak sinematografiari buruz. Sinematografia zera da. Kamera batez argazkiak segidan egin eta delako segida proiektore baten bidez pantalla batean argistatuz irudi igikorrak erreproduzitzeko teknika. Teknika hori erabiliz filmeak egiteko artea. Sinematografia beraz argazkiak erabiliz filmeak egiteko artea da. Hau da ikusentzunezko ororen muntaiaren giltzarria. Aktoren mugimenduak eta ekintzak erakusteko moduak ematen dio ikusentzunezkoari berezkotasuna. Erakusteko modu horretan dago, hain zuzen ere, filmaren magia. Gure xedea ikusentzunezkoen mintzairarekin, hau da. Teknika ezagutu eta menderatuz, gure irudimenari tresnak ematea. pertsonaia baten bakardadea erakutsiko duen eskena bat filmatu nahi dugu. Pertsonaiaren plano orokor batez as gaitezke. Pertsonaiaren begirada tristea erakusteko gertuagotik filmatuko dugu. Baina bi planoen muntaiak jauzi gogorregia edo ezote duen eragingo pentsatzen dugu. Arriskua saiesteko nahikoa izango da kuadroaren aurre-aurrean distraitzeko mugimendu bat sartzea horrela lehenengo kokagunetik gure pertsonaia erakutsiko dugu bakarrik eta burua eskuetan duela. Beste norbait gure pertsonaiaren aurretik igarotzen da eta oso osorik estaltzen du. Kamera ikusmenezko ardatz berean aurrerago kokatuko dugu gure pertsonaiaren gerriko plano bat hartzeko. Orduan, ibiltariari objektiboaren aurretik berriro igarotzeko esango diogu. Igaro denean, Gure pertsonaia ikusten dugu gerriko plano batean. Muntatzerakoan lehenengo kokagunetik hartutako planoa ibiltaria pantalla erdian gure pertsonaia estaltzen duenean moztuko dugu. Bigarren planoa ibiltariak objektiboa estaltzen duenean hasiko dugu. Ark alde egiten duenean gure pertsonaia agertuko da gerriko plano batean orain bi protagonistarekin eskena bereko bi egoera dramatiko lotzen ahal gara. Begira, lehenengo kokagunetik plano laburrean lehenengo protagonista hartzen dugu telefonoz hitz egiten. Dekoratuaren ondoan bigarren protagonista datorrela ikusten dugu. Bat batean gelditu eta koadroaren ezkerraldetik alde egiten du. Kamera ikusmenezko ardatz berean atzera eramaten dugu, bigarren kokagunera eta handik ikusten dugu bigarren protagonista eseritzera doala. Eseri ondoren, lehenengo protagonista koadroaren ondoan ikusten dugu telefono zitze egiten eta bigarrena aurre aurrean bularreko plano batean hartuta. kameraren lehenengo kokagunetik, plano orokorrean eta panoramika baten bitartez, eskuinetik ezkerrera doan auto baten mugimendua hartuko dugu. Bitartean, gure pertsonaiak kamerari bizkarra eman da, geratzeko keinuak egiten dizkio autoari. Bigarren kokagunea, bestearekiko angelu zuzenean dago, eta bertatik gure pertsonaia gerriko planoan hartuko dugu. Autoa eskuinetik ezkerrera igarotzen da, gelditu gabe, eta aktorea objektibo aldera bueltatzen da, autoari begira eta aserre. Muntatzerakoan, autoa eta aktorea kameraren objektiboarekin hiladan daudenean moztu egiten dugu. Bigarren planoan, autoak kuadroaren ezkerretik alde egiten duela eta aktorea objektiborantz bueltatzen dela erakutsiko dugu. Ikuslearen arreta irabazteko, interesatzen zaiona une batez ezkutatu baino ez dugu egin behar. Bikote bat banatzen da. Lehenengo kokagunetik, plano labur batean eta kuadroaren eskuin aldean dagoela, mutila bizkarrez filmatuko dugu. Atzean, neskaren autoa ikus dezakegu ondora eta ezkerrera zuzendua autoa martxan jartzen da, eta aktoreak autoari jarraitzen dio kuadroaren erdialdean gelditzen den arte. Bigarren kokagunetik, ikusmenezko ardatz berean aurrerago dagoen kokagunetik, autoa badoala filmatuko dugu. Muntatzerakoan, lehenengo planoa aktoreak autoa gorputzaz estaltzen duen arte luzatuko dugu. Bigarren planoan, autoa badoala erakutsiko dugu. bi aktoreak eskena toki batean daude. Lehenengo kokagunetik, kuadroaren ezkerraldean, gerriko planoan, mutila filmatuko dugu. Neskak, kuadroa zeharkatzen du eskuinaldetik ezkerraldera. Bigarren kokagunea ikusmenezko ardatz berean dago, aurrerago. Bertatik, neska filmatuko dugu aurreko mugimendua errepikatzen duela. Mugimendua bukatzean, kuadroan mutila agertzen zaigu lehen planoan. Muntatzerakoan, lehenengo planoa, neskak mutila estaltzen duen arte luzatuko dugu. Une horretan, moztu egingo dugu eta bigarren planoaren hasieran neska badoala eta mutilaren lehen planoa ari begira erakutsiko ditugu. Batzuetan mugimenduek hainbesteko indarra dute eta hain erakargarriak izaten dira plano batetik bestera interesgunea aldatzeko lagungarri izan daitezkeela. Ikus ditzagun bi adibide. Gure protagonista ibili dabil. Kameraren lehenengo kokagunetik plano orokorrean hartuko dugu kuadrotik alde egiten duen arte. Bigarren kokagunetik ikusmenezko ardatz berean baina atzerago dagoen kokagunetik beste pertsonaia bat hartuko dugu kuadroaren erditik ezkerraldera doala eta kuadrotik alde egiten duela. Pertsonaia hau mugitzen denean, protagonista ikusiko dugu kuadroaren ondoan. Muntatzerakoan, lehenengo planoa protagonista kuadrotik ateratzen den arte luzatuko dugu. Bigarren planoa, pertsonaia kuadroaren erdian dagoela hasiko dugu. Beste aukera bat da bigarren kokagunetik pertsonaia kuadroan sartzen dela hartzea. Hori eginez gero, muntatzerakoan lehenengo planoa protagonistak kuadrotik alde egiten duen arte luzatuko dugu eta bigarrena pertsonaia kuadroan sartzen denean hasiko. Gure protagonista berriro interesgune bilakatzen den une berean desagertuko da. Naiz eta gehienetan norabide zuzeneko mugimenduak egiten ditugun, biribilean ere mugi gaitezke. Horrela egin ezkero, aukera dramatiko berriak izango ditugu, eta gure ikusentzunezkoak ikusgarriagoak izango dira. Ea, ikus ditzagun adibide batzuk. Aktore bat lasterka biribilean ari da bere lasterketaren norabideak adieraziko digu ekintzaren ardatza. Ondoren, kamera kokatuko dugu. Horrela, bat kokagunetik, aktorea kuadroaren ezkerraldean hartuko dugu eta kamerarantz datorrela filmatuko. Bi kokagunetik, aktorea kuadroaren eskuinaldean hartuko dugu. Muntatzorakoan, bi planoak lot daitezke, inolako arazorik gabe. eskemari behatzen badiogu berriro, ohartuko gara kamera aktorearen ibilbidearen kanpoaldean kokatzen badugu, lehen ikusi ditugun planoak errepikatzen direla. Ibilbidearen barrualdean kokatuz gero berriz, lasterketaldiaren ikuspegi berria izango dugu. Bi kokagunetik hartu dugun planoan, aktorea eskuin ezker eskuin norabidean mugitu da. Beraz, plano honen ondoren doan planoan, aktorea kuadroaren ezkerraldetik sartu beharko da. Ibilbidearen barrualdeko kokagunetik, bi planoak lotzen lagunduko digun norabide egokia filmatu ahal izango dugu. bi kokaguneak ibilbidearen barrualdean ezartzen baditugu emaitza onelakoa izango litzateke. Bat kokagunetik, aktoreak ezkerretik eskuinera objektiborantz mugitzen dela hartuko dugu. Bigarren kokagunetik, aktorea ezkerretik eskuinera objektibotik urrunduz doala hartuko dugu. bi aktorek hitz egiten dute hirugarren bat euren inguru dabilen bitartean. Kamera hitz egiten ari diren aktoreei dagozkien kanpoaldeko angelu kontrajarrietan kokatuko dugu. Bat kokagunetik bi aktoreak hitz egiten eta hirugarrena kuadroaren ezkerretik eskuinera kuadrotik kanpora doala hartuko ditugu. Bi kokagunetik hitz egiten ari diren aktoreak eta Hirugarrena kuadroaren eskuinetik sartu eta besteen ondoraino doala filmatuko ditugu. Muntatzerakoan lehenengo kokagunetik hartutako planoa mugitzen den aktorea kuadrotik ateratzen den arte luzatuko dugu. Bigarren kokagunetik hartutako planoa mugitzen ari den aktorea kuadroan sartzen denean hasiko dugu. Bueltaka dabilen aktore bat filmatzeko, angelu zuzeneko kokaguneak ere erabilditzakegu. Aktore bat eserita dago, eta bestea, haren ingurumarian biraka dabil. Bat kokagunetik, bi aktoreen taldeko planoa filmatuko dugu. Mugitzen denaren mugimendua, panoramika bat medio jarraituko dugu. Bi kokagunetik, bi aktoreak filmatuko ditugu, eserita dagoen aktorea bularreko planoan hartuz. Muntatzerakoan, bat kokagunetik hartutako planoa, bi aktoreak bata bestearen atzean daudenean moztuko dugu. Bi kokagunetik hartutakoan, eserita dagoena bularreko planoan eta bestea haren atzetik hasita, kuadroaren erditik eskuinerantz, kuadrotik kanpora doala erakutsiko dugu. begirada batek ere isla dezake mugimendu zirkularra. Bi aktore bata bestearen ondoan daude isil isilik. Ezkerrean dagoenak lurrera behatzen du eta Espainiak okertzen ditu. Eskuinean dagoenak besteari begira dago. Biak taldeko planoan hartu ditugu. Alako batean lurrera behatu duena oinez hasten da kuadroaren ezkerretik ateratzen den arte. Besteak, begiez ibilaldi osoa jarraitzen dio, azkenean joan dena kuadroaren eskuinetik sartzen da. Kuadroan gelditu den aktorearen aurpegira hurbil gaitezke, bere begietan, kuadrotik kanpo dagoen aktorearen mugimendua zehatzago ikusia alizateko.